Antibiotikoak gizakien zein animalien ongizatea bermatzeko ezinbesteko sendagaiak izan dira, baina horien etengabeko erabilera hedatuaren ondorioz nonahi agertzen dira ingurumenean. Izan ere, antibiotiko bat hartzen dugunean edota animaliei ematen zaienean antibiotikoa ez da guztiz metabolizatzen gorputzean eta gernu eta gorozkien bitartez iraizten da. Ondorioz, beste zenbait kutsatzaileekin batera, antibiotikoak hirietako ur-araztegietara heltzen dira eta bertan dauden urak tratatzeko prozedurak askotan ez dira guztiz eraginkorrak kutsatzaile guztiak ezabatzeko. Hortaz, araztegiak arazoa sortzen ez badute ere, araztegietako irteerako urak antibiotikoak ingurumenera heltzeko bide bat direla esan daiteke. Eta baita antibiotikoekin kutsatutako hiri-araztegietako loiak eta animalia jatorriko simaurra edo konposta nekazaritza lurzoruetan ongarri organiko gisa erabiltzeak ere. Aldagai guzti horiek bat egiten dutelako osasun bakarra deritzon ekimenaren eremuan. Ingurumenean detektatzen diren kutsatzaileek bertan bizi edo hazten diren mikroorganismo, animalia eta landareetan aldaketak sorrarazten dituzte. Ondorioz, giza osasuna kaltetzeko ere arriskua ematen da, elikadura dela medio adibidez. Hori dela eta funtsezkoa da aldagai desberdinei buruzko ezagutza zientifikoa izatea osasun bateratua bermatzeko estrategia diseinatzeko. Orain arte, zaldi eta behi simaurrak aztertu ditugu, baita simaurra duten lurzoruak, belarra eta zenbait barazki ere. Eta kontzentrazio basuetan bada ere, aztertutako lagin mota desberdinetan detektatu ditugu antibiotikoak. Konkretuki zenbait tetraziklina, zenbait sulfonamida eta fluorokinolona. Eta gainera antibiotiko hauek dira abeltzaintzan gehien erabilitakoak eta munduko osasun erakundeak azpimarratu dituenak. Beraz, transferentzia ematen dela egiaztatuta geratu da, bai simaurretik zorura zein zorutik bertan hasten diren landareetara. Eta izatez, antibiotikoekin kutsatutako lurzoruetan zizareak hasiz gero, hauek 14 eguneko epean antibiotikoak metatzen dutela ere behatu dugu. Hortaz, elikadura katean antibiotikoen transferentzia gertatzen da. Horretarako ikerketa ezinbestekoa da. Gure lanaren atal handi bat antibiotikoak inguruneko lagin ezberdinetan kuantifikatzeko metodo analitikoak garatzea da eta helburu horretarako inguruneko lagin mota desberdinak eta aztergai dituen konposatuak sakonki aztertzen ditugu. Eta lortutako informazioa eta emaitzak ikerketa lana zabaltzeko bideetatik zabaltzen dugu. Hau da, artikulu zientifikoetan, divulgazio hitzaldietan edota ikerketara bideratutako kongresuetan, ikergazte esaterako. Nire ustez, ikergaztea aukera paregabea da norberak duen jakintza eta ikerketa lana zientzia arlo desberdinetara zabaltzeko. Gure lana ezagutzera ematea ahalbidetzen digu eta etorkizunerako lan berriak planteatzeko ideiak hartzeko ere baliogarria izan daiteke. Edota gure ikerketan aurki ditzakegun arazoei konponbidea emateko.